oso programa erresa da eskaerarako orduan, oso erresa da, eta bueno, proiektu txikientzako dago apur bat diseinatuta, eta bueno, gu zelan enpresa txiki bat garen, gure proiektuak normalean eraldatzeko proiektua txikiak izaten dira. Asinova programan sartu ginenean, geneukan arazo bat gure plangintzarekin. Plazoak ez ziren betetzen, orduan gure planifikazioa egiteko era ikusten genuen zela egokia. Orduan, baina ez genekien ez da zelan aldatu edo zelan egin behar zen plangintza hori era egokienean. Orduan hasien nogora jo genuen eta eurei esker aholkularitza bat izan genuen, LKS-ek emonda, eta eurei esker plangintza zelan egin erakutsi ziguten, eta handikona gure planifikazioa asko hobetu da, plazoak askoz hobeto betetzen dira, eta hori izan da proiektua.